kaixo dena, goize ma jende! Aize jende piloa! Kaixo, kaixo! Kaixo, kaixo! Zer moduz, kaixo Polloli! Kaixo! Wow! Ze jende piloa! Aupa! Ze jende piloa etorrien gaur! Oi, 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 oi! Barkatu, bi galdera. Ikusi alduzue Pepito? Eta Matixea? Piper egin diate txikarra! Utzi, txibiton. Entzun. Pepito makinari prestua! Matixa rapero martxosoa! Pepito makinaria! Matixa! Utzi niri, txirrispio! Aginkor! Pepito! Matixa! Euskal Herria, euskalduna gara, Euskal Herrikoa. Yepa! Kaixo! Lotxabakoak! Berandu etorri zarete! Eta gainera, kale gira desastrosoa egin duzue! Barkatu mirri, lokartu egin naiz. Eta ni marrazki bizidunak ikusten entretenitu naiz. Ara, aitzeki gutxiago gauzak ez dira honela egiten, Oso garrantzitsua da ondo hastea. Beraz, bigarren aukera. Bigarren aukera! Ez dago gauzanik. Zuek ere, Barkatu, baina gauzak ez dira hola hasi. Horren hasiko gara berriro, lase, egon. Tira, Precioso! ea. Epa! Neno prest! Gora gutarrok! hasi garela, ezta?
Hazen olako giroa, azer panorama. Orain bai, atera denok zapi zuriak, erakutsi ondo zapiak, gure euskalduna mitiko hau, hankaz gora jarriko dugu eta... Tira! Mi, fa, mi, re, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Mi, sol, fa, mi, re, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Bailazo aldrebesena, mirrik irtena, barreta isekarako badukemena. Zoro txikita biurri, onelako adamirri, txiribitonekin beti, huilanka elkarri. Zapi zuri honekin jolasten gera, Orain alde batera, gero bestera. zapi zuria aurrera, Zapi zuria atzera. zapi zuri honekin jolasten gera. Zirzap, notizia dakar, Zirzap, soinuta zaldapar. zirzap, eguzkia, berde jarri dela bar. Futbolariak dantzan, alkatea barajan, pilotariak beltzezta sorginak elizan, apaizak eta mojako zikarri jasotzan, ta monarkikoak, Errepublika, gora! Ai, mutila, hori du kaita. Anurrun etxe pospola, hola, hola. Tximinitik gora, kea dariola, hola, hola. Gaintxoan arbola, zela erdian, erreka polpola, etxatarian, eta tralala, dena txikia hola. Aristik natorren artista bat naiz ni, Aristik datorren artista bat aizi, ondo jotzen dut, baita guk ere. biolina nik jotzen dut. Zer, denok ikaratu zarete, horrela ikusi nauzuenean, bai, denok ikaratuta, ea berriro! Ba aldakizue, zergatik prestatu naizen horrela ze? Ba aldakizue? Exactamente, eiztarietan jolasteko! Basapizti, arriskutsuak harrapatuko ditut. Irrisauro Campola Rosa! Pepe Raptor Tontolapicoa! Mini Matisa Romagnol! Eta arriskutsuena
Chiribipopotamus Rex. Zue, baina, eiztari trebea banaiz ere zuen laguntza behar dut. Behin inguruan, basapisti bat agertzen denean, esate baterako txirrisaurio agertzen bada, zuek denokin behar duzue, ratatatatatatatata. Ea, nola egin behar duzue? Ederki, eta Pepe Raptor tonto kompleto agertzen bada, nola egin behar duzue? Eta Mini Matisa agertzen bada, nola egin behar duzue? Eta Chiribipopotamus Rex agertzen bada, nola egin behar duzue? Ez, ni pentsar. Chiribipotamus agertzen bada, egin behar duzue. Rotototototototo, nola egin behar duzue? Ederki, ale, safari. Mirri Livingston doktorea. Eiztari moñoñoa. Amazoniako erregea. Nola? Basapisti bat agertu da? Basapisti bat? Baina non da, basapistia? Nire atzean? Arrapatuko du ba. Kaka jopenas, kaka egin diagu. Ratata, nola? Beste basapistia dago? Justo nire bizkarrean, ea ba? Esta señore, Gezurtero kuadrilla, Mirri ausartari, ziria sartu nahi dio zuek, Bai. Jok! Ze, Mirri, orain ere koldarkeritan, ala? Ojo, koldarrekiritan, ni ausartan hau, oso ausarta, oso ausarta, super, hiper ausarta. Ja lo creo, ja? Oraintxe bertan egin duk demostrazioa. Oh, Mirri. Ara, eiztari trebe baten laguntza behar baduk, nik atxuriko tiropitxoien atera diat lizentzia. Utzi! Begira! Primeran ez da! Gure kompainia nau. Hori da. Eta zuek oroitu zaitezte. Basapiztiren bat ikusten baduzue, nola egingo duzue? Ratatatatata, hori da! Edo... Rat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 a. Mirri Livingston! Eiztari moñoñoa! Amazoniako erregea! Eta txirri prestua! Atxuriko printzea! One, two, three. Bilbotarrak miopeak zarete. Urrengoan oftalmologora joan beharko duzue. Hombre, ea. Three. Miopeak ez. Zuek desastre kompletoak zarete. Hipermetrofikoak. Oh. Kontxo, Pepitxo, urrengoan ea ganolaz egiten duan basapiztiarena, Txirri. Ni
Eiztari basatia izeateko jaio nintzen. Pepe Rambo! Rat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 a. Eta rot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 o
Amazonas. Mirri Kiropixone. Oho! Eta Pepe Rambo. Eraso bizian. Hemen zuaitzak ugari, baino basurdea. Zero patatero, Kakotas, zuaitzak bai, baina bazapistearik ez. Safari hau klausuratu da xau. Urtukom. Baina, zer, zuek ere iztariak izan nahi duzue? Tira, haze panorama, ondo. Atención! Patrulla, xele! Mirri! Ara, patrulla hau desastre hutsa duk motel. I, subalterno, matxinatzen ari eixa da? Txirrik arrazoia dauka, Noski. Gudenok iztaria bagara, zer kibisto izatuko dugu, Horixe. Ba. Arrazoi, safari txapuza! Kitxo. Pepillo, guazen hemendik kanpo da. Ala, guazen hemendik. Safari. Aizue, hauek bagoaz eta gu nora joango gara. Noran joango garago, basegiat! Uretara! Otxorta! Txipli-txapla piztinara goaz, igeriketan ikastera, bainu jantzia, Buruko txanoa, ahoa itxita, uretara! uretara! Txipli-txapla piztinara goaz, igeriketan ikastera, bainu jantzia, Buruko txanoa, ahoa itxita, uretara!
botar kokoloak. Ez asmatu zein den munduko janaririk goxoena. Aibala, taloak, bai azkarrak zaretela. Banik hemendik aurrera geltokian, taloak salduko ditut. Minutu bat barru inaugurazioa! Taloak, bueno. Talo espres! Talo beroa beti prest! Talo espres! Talo espres! Talo beroak beti prest! Talo sprint, talo goxo-goxoak, harinari! Talo sprint, talo goxo-goxoak, harinari! Taloak! Talo beroak! Taloak, talo goxo-goxoak! Talo beroak! Talo goxo-goxoak! Aibala, izu hemen zerbait arraroa gertatzen da, ezta? Taloak! Beroak! Taloak! Goxo-goxoak! Pepillo! Matixa! Pepillo, arazo larri bat dugu. Bai, arazo latza, ideia kopiatu didazu, burrustina. Gezurra! Nik ez dizut ezer kopiatu. Ideia niri okurritu zait. Ara, kenduzazu kiosko triste hori nire begibistatik. Nik kioskoak kendu, tururu, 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 tururu. Tururu? Ados, ba apustua egingo dugu. Talo bat saltzen duen lehenengoak bakarrik irekiko du saltokia. Konforme! Makinariko kolori negoziori gabe utziko dut. Gixajoa. Eskarmentu galaita jasoko du, rapera txotxola horrek. Patetikoa. Txirri! Kaixo! Goserna itxura duzu. Ni? Txirri, txirri. Zer? Fameliko zaude? Anorexiko? Tira, ez dut uste hain arazo larria denik, baina hori bai, mokadutxo bat jateko presto negoke. Zorionak, Txirri! Hemen duzu Euskal Herriko talori goxoena txampon baten truke. Txorradak, Hemen duzu munduko talorik goxoena txampon baten truke. Txirri, baina nirea mardulagoa da eta goxoagoa. Txirri, nerea mardulagoa, goxoagoa eta ekologikoa. Txirri, nirea osakidetza bedeinkatu du. Bueno, eta nereak euskola bela dauka eta hau janda gero zer potenteak botako dituzu, Tira, nahikoa da, arazo txiki bat dago. Ni ziur nago, zuen taloak, goxoak, mardulak, bedeinkatuak eta ekologikoak direla. Baina arazo bat dago, niri taloak ez zaizkit bat ere gustatzen. Mirri, moñoño. Taloa gustatzen zaizkizu? Mirri, taloak txistorrarekin. Eta txokolatearekin? Mirri, taloak Idiazabalgo gaztarekin. Eta solomilloarekin? Oi, txistorra, txokolatea, gazta, solomilloa eta gusanitos. Honegin Jesulin! Hace negozioa.
txampon baten truke. Txiribiton, guapeton, bitalo txampon baten truke. Txiribiton, kaskamelon, eskaintza superberezia. 3 talo txampon baten truke. Txiribiton, inuxenton, super maxi eskaintza. 4 talo txampon baten truke. Txiribiton, 6 talo eta txirrikola bat. Txiribiton, 10 talo. 12 talo, 2 txirrikola eta tomatea. Txiribiton, nik 14 talo eta 2 txirrikola. Ez da posible, Txiribiton. Aizu, potolon, bakarra aukeratu behar duzu. Only one, bat. Ea. Txiribiton. Ez prezipitatu, Txiribiton! Geldi, Txiribiton, quieto! Begira, Amoña Martxelonek talopilloa oparitu digu, Txiribiton! 50 talo! Doan, de balde! De balde! Kaka! Jode! Lasai, Txiribiton, begira. Orain, utzi aparte taloak unetxo txiki batean, lehendabizi kantu eder bat egingo dugu, eta amaitzen dugunean, merienda! Txiribiton, gainera, talo guzti horiek jaten badituk, hipopotamo itxurartuko du. Beraz, hipopotamoaren dantza egingo diagu. Hori da! Urrutiko janean, iluna barraldean, tantana entzutean, animaliak dantzan. Hasieran banan, gero denak taldean, festak giro ederrean, lotxarik ez dagoan. Hipopotamoa. Urrutiko janean, iluna baraldean, tantan entzutean, animaliak dantzan. Urrutiko janean, iluna baraldean, tantana entzutean, animaliak dantzan.
Jaun Andreok, zuekin, John Cage, Maisu Handia. Kaixo, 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 kaixo! Kaixo Bilbo, ze mauza bete ondo ni ere bai. Bueno, entzun dezuen bezala John Cage musikari handia naiz, John, Cage. Eta entzun ondo nire izena izan ere, gaurtik aurrera munduko musikaririk famatuena bihurtuko naiz. Izan ere, gaur zuen aurrean entzungo duzue musika estreinaldirik garrantzitsuena, bai. Hemendik aurrean musikaren historia totalmente aldatuko duen musika lana entzungo duzue. Entzun duzue, John Cage, gelditu ongi eta arretaz, zeren eta hemendik aurrera nire estreinaldia handia 4:23 izeneko kanta entzungo duzue. Prest zaudete? Ba, hasi egingo naiz, partiturak hemen ditut, prest ditut, txistua eskuan daukat, eta txistuarekin hasiko naiz lehenengo mugimenduarekin, bai? 1, 2 eta 3 esan dakoan, arretaz, tentuz, astera noa eta 1, 2 eta 3. Eskerrik asko, hoxe izan da lehenengo mugimendua. Nekatuta dana egin naiz. Zaila da, Bueno, baina prest nago bigarren mugimendu bat ere jotzeko. Izan ere estreinaldia hain da garrantzitsua. Ba, bigarren mugimendu bat ere prestatu dut. Baina txistorekin jo beharrean baurein gontan biolinarekin joko dut. Ba, erakusteko bani musikari handia naizela eta ez dudala bakarrik instrumentu bat jotzen. Instrumentu asko jotzen ditut. Eta hemen daukat biolina eta prest bazaudete. Ba, bigarren mugimenduarekin hasiko naiz, bai? Lehen esan bezala 1, 2 eta 3 esan dakoan denak prest, atentu, hasi ingo naiz eta 1, 2 eta 3. Nire musikalanaren erdian sartu zara, baina nire estreinaldia handiaren erdian, mesedez, berriz joko du bigarren mugimendua, ze hola ezin da, musikalan bada, eta zuen xeri hor, eta entzun ondo, ze berriz joko du bigarren mugimendua, bai? 1, 2, 3 esan dakoan denak arretaz, ixelik, eta astera noa, eta 1, 2 eta 3. Baina eta ze baino ondoko, baina nire obra erdian sartu zarela ba, baina ontaroko ez dago derechorik, baina ez dago eskubiderik, hemendik Bilbora etorri obra bat estrenatzen eta hau ezin da egin, baina musikari handi batekin hau ezin da egin, desde logo hemendik etxera ze berriz ezin da. Nik uste John Cage honek guri adarra jona izan digula, ez? Zer, gu joko diogu bedari adarra. Oain, etortzeko esango diogu, eta zuei galdetzen baldin badizue, aberrentzuten dezuen, danok ozen, baietz esango diogu. Nola esaten dio Bilbok baietz, aber? Otxe ingo diogu danok batera, gogoratu jontzuen izena. 1, 2 eta 3. Jon! John Cage jauna. Ara, ez dago datere eskubiderik egin diazuena egiteko. Bilborin otorren naiz nire obra, azken obra estreinatzera eta historia, munduan, musikaren historia oso aldatuko zuen. Zu, kanola bako batzara! Gauza bat esan nahi dizut, nik zure fans, naiz, eta izugarri posten nahi zu hemen egoteaz, eta Bilbo guztia ere erabat zoratzen dago zu hemen egoteaz, eta gustatuko litzaidake, hemen zauden nire obra polit bat zuri eskaini izatea, baina horretarako zure bibolina hartuko dut, ez bazaizu importa, ezta? Eta noski, horretarako zu horre xerie, eta entzun bar duzu nire pieza zoragarri hau zuri eskainita dagoen espezialki. Eta zuk esan duzun bezala, 1, 2 eta 3 eta jotzen jarriko naiz. Baina ez da hori jotzen, ez? Zuek entzuten dezue zerbait? Ia, zuek entzuten dezue? Baina ez da hori jotzen? Ia, zuek entzuten dezue zerbait? Baina ez da hori jotzen? Ai ama, gogorra litxu naiz Beethoven bezala, baina nola litake musikari bat gogorra izan, baina nola litake ezin da izan, baina musikari bat
gorra, aurpegia dauke honeko gorra. Eta aspertu nahi horren beste isilunak ingu behar deuna da, martxa! Living easy, living free. Season ticket on a one-way ride. Asking nothing, leave me be. Take your everything in my stride. Don't need reason, don't need rhyme. Ain't nothing I'd rather do. Going down, party time. My friends are gonna be there too. I'm on the highway to hell. On the highway to hell. Highway to hell. I'm on the highway to hell. Teknologi berri hauek unkigarriak, ikaragarriak dira. Gezurra dirudi, aparatu txiki honekin, nire mundu osoko lagun guztianekin harremanetan ibiltzen naiz. Ea zen mezu bidali didaten, txirri agurgarria, musikari aparta zera. Tira, Frankfurten ospatzen dugun abesbatza lehiaketarako gonbidatzen zaitugu. Animo eta zorte on. Frankfurt! Frankfurra joango naiz! Frankfurra kantatzera! Baina arazo bat dago. Kantari bakarra duen abesbatza ez dute akaso onartuko? Badakit. Abaoko 4 kantari fitxatuko ditut. Hori da. Primera. Txirrik abesbatzarako 4 kantari profesional behar ditu.
puntu. Alaiak eta martxosoak. Puntu, kom. Bidali, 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 eta bidali. Ze plana! Ze ondo, hau da plana! Zea bil, Pepillo, ze berri? Zure mezua jaso berri dut eta laguntzera etorri naiz. Oh, nastu egin naiz, baina ikizaki kantatzen eta... Bueno, tira, ez du, desafinatu egiten dut. Baina mezuan, jende alaia jarri duzu. Eta ni oso alaia naiz, Tira, nahikoa. Jarrera egokia dauka bintzat, tira. Bai, Hasi prestatzen. Txirrispio, ire mezua jaso diat. Mirri, baina intertzerako kantantea, aiz motel? Exactamente, baina, jende martxosoa jarri du. Bai. Eta supermirri du munduko pailasorik martxosoena. Vale, nahikoa. Jantzi eta iso. Apa, Pepitxo! Mirri, campeón! Txirri, guapetón! Ara, nik ez dut inolako mezuri jaso, baina mundu guztiak kantuan egin behar badu, nik ere kantuan egingo dut. Tío, bueno! Tira. Hau ez da posible, txiribiton. Mutua aiz, ezin duk hitz egin eta ezin duk kantatu. Ondo zego, izango aiz zuzendari prestua. Ea denon artean tajuzko zerbait egiten dugun. Tira. Mirri! Do, re, mi, fa, sol, si, la, sol, fa, Tira, arrazoi du txibitonek. Ea, Pepillo, guazen. Begira, afinatu egin behar dugu, Pepillo. Ea. Do, mi, sol, do, sol, mi, do. Ondo da, baritono. Baritono izango da. Vale. Ea, Matixea. Re, fa, la, re, la, fa, re. Soprano, Matixea. Soprano. Do, re, mi, Bartolito ipurtandi. Maiola, ikusi zaiola. Mirri, mezzo soprano. Tururu. Mirri, playback. Tira, guazen.
Potxotxoak arrazoi, potxotxoak arrazoi. Denok kanta bera egin behar diagu. Horixe. Al konpas. Horixe. Beraz, denok nik aukeratutakoa kantatuko dugu. Guztion erregistrotarako hori delako egokiena. Inkisidorakoa, nire bestia politagoa eta martxosoagoa. Birrik hortaz ez duk tutik ere, lurzen asko zuela nik esan dakoa, eta Conforme, Chivitón. Vale, Chivitón, conforme, vale. A dos. Vale. Ya. Ema xerrera bada. Potxotxe. Boga, boga, marinela, joan behar dugu, urrutira, Versión laburtu, versión reducida. Mariñela. Boga! Mariñela. Boga! Mariñela. Boga! Primeran, azkenean zerbait ona egin dugu. Ai, honek irazi era pixkana ikasten. Baina, Frankfurtko abesbatzen lehiaketan irabazteko, kantu interaktibo bat beharko genuke. Basakiat, interaktiboa. Bai. Maritxu nora soaz. Ea, mutilok. Mutiko bakarrik. Gurekin batera ingo zuen. Maritxu nora zoaz, eder galantori. Eta neskatoak. Eta neskak nirekin abestuko duzue? Iturrira Bartolo nahi badezu etorri. Eta mutilek. Iturrian zer dago, neske. Ardo txotxuria. Bioke dango dugu nahi dugun guztia. Ados, alkabete! Fuerza biziak, Chivitón. Bai. Primero, dale fuego. Maritxu nora mutilek. Eder galantori. Neskatuek. Iturrira Bartolo nahi badezu etorri. Mutilek. Iturrian zer dago. Ardo txotxuria. Beno. Bioke dango dugu nahi duzun guztia. Ni orain bai ziur nago, Frankfurtko lehiaketan aize irabaziko dugula. Baina txibespio, puntuan iritsi nahi baduk, bere alatera borko diagu. Oso ondo, baina Frankfurta joateko mantxo joango gara, Triki-traka. Triki-tron, triki-traka, triki-tron.
Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Ipurtzulos con tomate, hauntzen bixarrak xaltzan, abestu zen atzazkala, ogien bitartean, elefanteen izterra, mantekila pixkatekin, eta xaguen bustan korapiloa eginda. Ipurtzulos con tomate, hauntzen bixarrak saltzan, abestu zen atzazkala, ogien bitartean, elefanteen izterra, mantekila pixkatekin, eta xaguen bustan korapiloa eginda. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Alza Felipe, trulalai.